Euskaraldian parte hartzeak postasun handia ekartzen digu, ze gero eta gehiago hitz egiten ari gara gure bezeroekin. Eta, haiek gure dendara etortzen direnean, aurkitzen dugu denda horretan euskara hitz egiten da. Eta beste entitatekoekin egoteak postasun handia edo bultzada bat ematen diogu euskarari. Eta denok batera egotea ondo dagoela. Hori, euskararen alde gaude eta orain aukera polita eman digute, aukera hori zabalagoa izateko eta batez ere hori bultzada emateko, eta